ezkerraldean bizi zara? Gaztea eta gogotsua zara? Aisi antolatzeko informazioa behar duzu? Zorionekoa zu, izan ere zure etxondoan gazte informazio bulegoa duzu zure zerbitzura. 6 bulego zure zerbitzura. Abanto Zerbenan, Barakaldon, Muskizen, Portugaleten, Santurtzin eta Sestaon bulego bana dituzu. Eta gainera Barakaldo eta Portugaleten informazio puntuak ere. Etzenekiela horren beste bulego zenituela zure zerbitzura? Bulego hauetan guztietan pertsona oso jatorra dituzu, eta Barakaldoko bulegora joan ezkero bulego eraberritua eta zuri egokitutako ordutegi eta zerbitzuak eskaintzen dizkizu. Zergatik ez zara bulego batera hurbiltzen eta zure baiaran dagoen guztia jabetzen? Etorri eta ezagutu!